Egunon. Bueno, ongetorri. ZTB zientzia, teknologia eta berrikuntza jardunaleixen egitarauan erdialderaia heldua, askotaiako gaixa lantzen dira bertan, ez? Baina, gorkoa berezia dela esango neuke, batetik gaixa berezia dalako, eta bestetik hartzaien gaitxik, zuen gaitxik. Lasai, etzat eguten gaur eskolatik beste txapada bat entzuteko, baina nik uste gaurkoak bai berezia dela eta batzuntza behintzat gustokoa izango zuela. Bideojokoen inguruan jardungo jakuzelako gaur. Hain zuzen be, lande eguntzuet daukago hemen, game erauntxia elkarteko kidiak, eta bideojokoetan euskeraz aritzia posible dela erakutziko dozko. Azte bukaera honetan bertan, horren erakusle izan da Wolfram Encounterra, eta aurretu Minecraft eraikuntza proiektua behin da, uste eta mendik baten bat hartu dela parte. Eta gaur, bideojokuetan, hizkuntzan erabieran buruz ibiliko jakuz, lander gau, eta agon eskaintzan inguruan, hitzen gozko, Azalduko gozkue, esaterako erderaz eitzen dian bideojokuetan erderaz dian bideojokuetan, euskeraz aritzea posible dela. Guri ez dian beste hizkuntza batzuk erabiltzia erazgarria noski ez, erderaz eta inglesez adibidez, baina horreitxik ez dugu pentsatu bidar, euskaraz be gauzorke ezin dienik egin ez da. Eta horretan lan garrantzitsu itzen da hainbat elkarte, adibidez game erauntxiak, eta bideojoko salde zaten ontza eskaintzen dituen bezpaseuak eta baliabideak erakutziko dozku gaur. Eta itzaldixa amaitxutakoan hainbat baliabide, hainbat informazioa oskura dukeko zua, nahi badalin baduzua galdetzeko. Eta ez nahiz gehiago luzatuko eta lander emango zatitza. Eskerrik asko. Haupa, egunon, ni lander naz, esan da bien moduen game erauntxia elkarteko kidi naz. Ez dakit ezagutzen dozuen, zeri buruz ibiltzen garen gu. Hemen ikusten duzuen moduen, Euskal Bideojoko Salien elkarti gara, orduen gure ardatza bideojokue dire, ezta? Baina horregaz batera, euskerie be izango zen gure ardatza. Ni neu txikitatik izinaz bideojoko salia, umien nintzen nien Nintendo kontsola bat eukitzen duen etxien, nire lehenengo bideojokue Super Mario Bros. Iru zen zen. Askok igual hori ez ezagutuko, baina oingo Mario barriz hauek, Mario Odyssey eta olakoak ez, Nintendo Switchekoak, segurunik proboko esan du esan. Betidanik, esan duten moduen, betidanik guztiatez bideojokuek, beti bilnaz Nintendo kontsola horretatik, PlayStation probetan, ordenagailuan murgildute, gailu mugikorretan bebai ez da, antzineko mugikorretan Snake eta alako atara be, horre bideojokue dire. Gaur egun beste modu bateko bideojoku dugu guz mugikorretan, egunean behin eta alakoak ezagutuko duzuz adibidez, bideojokue dizela horre bebai. Eta hori izan duten moduen, beti danik ibinaz bideojokuen monduen, irakurtzi asko guztia daten bideojokuri buruz, beti biltzen ditzen aldizkarizekaz eta bestelakoakaz, sartun de hor, egunero irakurtzen, ia ze joku estreneko dizen, zer jasoko dugun. Eta hortik apurruet, piztu jaten, kasetariz izeteko asmo hori, ez da? Nik gaur egun kasetariz enaz, game erauntxia elkartien lan itzen dutan arren. Eta hori ze ez, unibertsitate garaizen nintzen apurtxu bet bideojokuri buruz idazten, ja zeritxo hartzen alor hori, nire bloga sortu neban, Pixelberri deitxe zana, bertan bideojokueri buruzko albiztiek eta jorratzen ebazan. Eta hori ez da, komente dutena, kontsola piloetan ebilinaz, Mario aipatu dut, Call of Duty, God of War, Fortnite, honedanak jolastu duguz, zueko bai seguruenik, gehienak ezagutuko duzu ez. Baina honek danak gauza bat partekatzen dabe. Ez dakit asmatu aldo zuen zein zen leiken edo. Zer da joko honek danak partekatzen daben zozer? Programazioa adibidez ez, modu barrinen dabi zein je, egize da genero desberdine jorratzen dabezela ez, Mario edo God of Warrek adibidez ez tegi antxik ez, bai jolasteko eran mekanikatan, zerren bierdan joku bako txien, tonue ez, bata heldu hau eda besti baino, violentziek izadeko, hor desberdintzasun asko dauz. Baina hori esan dute moduen, gauza bat partekatzen dabe danak,
Jarriko dutxu joku bet, ez da bena hori partekatzen untxe momentuen, modu ofizialien ez badabe, zuk ikusteko ia zer dan desbertasun hori, bale? Hau ezagutzen duzu, ez da? Ia zerbait desberdina ikusten duzu namen, bai? Okidoki. Partidatxo gotako dugu, bale? Labur-laburtxu, zuk ikusteko ia konturatzen zarien zertikon desberdine joku honek, bale? Inozenan esperoko enpertsonen aurrien Mario kartera jolasten egon etxera ni bakarrik, ez? Baize, partidatxu ebota tanek esagotuk dozu joku hau, ez? Mario Kart 8 Deluxe da, Nintendo Switchekoa. Baina berezitasutxu bedeko, ez? Ia alba duzun izan zein dan. Euskeraz dago, ez da? Horize da. Zue joku erosten badozuen Nintendo Switcherako ez dozu euskera zeukiko, zoritxarrez. Hau guk egin dugun geusatxu beda, gure hizkuntzan jolastu alizeteko, ez? Ze, bueno, gamerantxia elkartien helburue, hoize da portxuet, komente dugun moduen, euskera eta bideojoku guztartxie, eta horretarako geuza desberdinek etzen dugu, ezta? Bueno, apurta epatukot bideojokuen historitxue labur-labur. Ze, bueno, 80ko hamarkadaren bukaratik, mundu osoan zier edatu direz bideokontsola zein bideojokuek. Gaur egun oso normala da, dozein etxe bizitzetan topetie bideojokuren bat. Baina, bueno, ni umien nintzen nien, asko keskendu neukitzen oinoko, ez? Nahiko gauza barritxue da, eta baina lan dabe, bere edapena sekulako izan da, azkenengo urtietan pila datu dire, eta gure gizartien osagai baten bilakatu dire, ez? Literaturie, zinemie, musikie eta bestean bat arloren maila eta garrantzia izateraino, ezta? Askotan entzuten da, bideojokuen industrizek, zinemien eta musikien industrizek batera, baina etekin handiza badeko zela, eta hori ez da makala, ez, azken finien, horre jente pila dau, jarratzaile pila dau, garatzaile pila dau, eta ikusten da, gero eta indargeza deko, eta gorantza doa ganera. Hain koronavirusen pandemisen hostien, oinoko indargeza hartun deu, dabe bideojokuek, eta holan ikusten da, ez? Alan dabe, bueno, oso zaila da euskeraz topetie bideojokuren bat edo beste, ez dakiz zuek ezagutuko bazen duen baten bat, lehen egunean baina epatu dugu, oin Mario Kartera gutxi dugu, ez dakiz gehiago ezagutzen duzu esan. FIFA dino emetik, FIFA ez da euskera, zoritxarrez. Just Dance bez, bat oso ezagune dana, eta seguren idano jolastu duzuena, bai badago euskeraz.
Call of Duty ez, Fall Guys bez, Minecraft euskeraz dau adibidez, ofizialki, eta euskeraz jolastu leike, ezer erosi barik, ezer instale barik, orduen babitxo horra aukeratxu bediko zue. Baina hoiz ez da, azken batien, gaur egun Euskal Herri zen geroz eta ikastetxe gehiago dauz, bideo-jokun garapenera zuzendute dauzenak, ikasketak emoten dabezenak. Orduen, bertoko jentiek bideo-jokuek sortzen ikeseleike. Balde batetik programazio aldetik, lehen aipatu dana ez, eta bestetik artistan aldetik, ez? Zelan egin irudize, grafikoak, pixelak zelan txukundu, ez? Jokuek ondo politxo ikusteko, horre danak erakusten dabezenak. Horreri esker, Euskal Herri zen dauzen ikastetxei esker, geroz eta jente gehiago dau euskaldune dana, euskaltzali dana, eta bideo-jokuen industrizen murgildu dana, ez? Zer suposatzen dugunek, zer suposatzen dugunek? Geroz eta joku gehiago dauzela euskeraz dauzenak, zorionez. Alan dabe, erakundien aldetik, ez? Eusko Jaurlaritza da bestelako erakundien aldetik, zentro honen, ikastetxe honen askundie bultzatzen den arren, gero garatzaileek, bideo-jokuen sortzaile honek, ez da beharrez eukitzen euren jokuek sortzeko eta oinoko gatzau euskeraz kaleratzeko, ez? Horren arire, aldugu esan, lau bideo-joku, lau itxulpen mota dauzela, edo, garatzaile mota, ez? Alde batetik guz ikasliek, apatu guzen zentrutako ikasliek, zuek baina apurren nagusitxo hauek, bideo-joku sortzen dabizenak. Eta lehenengo joku hori, oinoko ikastolan dauzela edo unibertsitatien, askotan euskeraz kaleratu gure dabe, ez? Ilusin hori dekie, euren hizkuntzialako, eta hori sustatu nahi dabelako. Eta horren ikusten dugu proiektu txiki piloa, euskeraz dauzenak, eta doan jolastu aldizenak, ez? Bestalde deko guz, ikasketak amaitxu dabezen euskal garatzaileek, eta horren lehenengo estudioa sortu dabenak, ez? Honetan kasu barri pasetan da, lehenengo joku profesional hori, PlayStationen, Xboxen, Switchien edo ordenagailuetan estreneko dana, euskeraz ikusi gure dabe, eta hori lortzeko lanin ibiltzen dire, ez? Egize da, ez da bela, segurenik etekin gizau lortuko horreri izker, euskeraz kaleratzi erren ez da be jentien begiradarik eragarriko, jentiek erosi ingo dugu igual jokue, edo ez badakin guztetan. Baina, eureke alegin hori ingure dabe, eta horretan saiatzen dira, ez? Gero, hirugarren ideko guz, kanpoko atxerriko estudio batera doazen garatzaileek, baina, hori, kasu honetan be, euren joku euskeraz ikusi gure dabena. Kasu pila ikusi dugu solakoak, igual estudio katalan batera, edo espainol batera jundizenak, eta komente dabe, ez, garatzaileen artien. Nik ni euskaldunenaz, eta lehenengo joku hau, nire joku hau, euskeraz ikusi gureko neke, eta normalin arrazori parik, euskeraz kaleratzeko lan eitzen dabe, ezta? Da gero azkenik dekogu hemen gehien landuko dugune seguruenik, komunidadiek itxuli dabezan jokuen kasu, ez? Hau Mario Kartena erakutsi dutxutena olako kasu beda, Euskal Bideoko Salin komunidadiek itxuli daben, euskaratu daben joku beda, kasu honetan hau nik eban, Mario Kartena. Eta horiz ez da, hor itxulpen mota desberdine dauz, batxutan modu ez ofizialien gehituleik ez jokure, Mario Karten kasu hori da adibidez, fitxategi batzuk erabili bihar duguz, jokue eraldatzeko eta euskeraz egoteko. Beste batxutan adibidez, garatzaileekaz ez, jokuen sortzaileekaz berbaitzen dugu, eta proposamen haitzen dutxagu, ez? Zuen jokue euskeraz egoti guzteko datxuen, normalen ez da arazorik ekuitzen, azkenin batien beste hizkuntza baten egotia, eta segaitxik ez, ze arazo gongo da horregaz. Eta gure itxulpena, edo gure komunidadeko kide batekin daben itxulpena, ofizialki gehitzen da jokure, Papers, Please joku ezagutzen baduzun adibidez, nahiko ezagune da, oin urte gitxi batzuk estrenezan, hori euskeraz jolastu leike ordenagailuetan, mugiko horretan, inungo arazorik parik. Baina, hau da nahi patute gure elkarti aurkestera paseko naz, ez? Ze, gamer hauntxe elkartiek lan mota asko ditzen deuz, ez da bakarrik itxulpenak eta euskeri buruzko lana, bai holandala, baina, apurrete aurkesteko oin urte batxutako bidizetxu jarriko dutxuet, Durangoko azokakoa, bale? Diskoak, musika, literatura, liburuak, baina bideojokoak ere badaukate beraien gunea, Kabia izenekoa, Durangoko azokan. Eta gurekin dago Urtzi, Game Erantxia elkarteko kidea.
guztia kudeatzen, ezta? Bai, alaxe da bai, goiz-goizetik eta egun guztian zehar hemen egongo gara. 52. azoka, aurtengoa, Sormenaren lurraldean, zuek ere bideojokoak Sormenaren lurralde horretan barne dauzkazue. Bai, eta guztiz beharrezkoa, izialdiaren beste gune bat hartzen duelako, ezta? Bai. Game Erantsia elkartea aipatu dugu, zuek kudeatzen duzue hau, elkartea zenba jente kostatzen duzue? Gutxi gara bera, buru belarri, 10-15 lagun gaude, eta gero, inguruan gerturatzen eskigu, beste 80 bat, eztabaidak eta sortzen direna, jokoi buruz hitz eginez, eta ibiltzen garenak. Ez da hor daukagu Telegram talde bat adibidez, eta egunero, sortzen diren dudak, eta bestelakoa, argitzen saiatzen gara hor, bertan. Dituzu, eztabaidak egiten dituzuela, jokoetan jolasten ibiltzen zaretela, bertan hemen kabian zein eskaintza daukazue azokan? Saiatu bera adintarte guztitarako eta gustu guztitarako jokoak ekartzen, guztiak euskeraz daude hori bai, hasita dantza joku batetik, kotxe lasterketetako beste joku bat, estrategiako beste bat, eta danetarik ekarri ditugu doakoak diren jokuak, eta baita ere ordainpekoak direnak, ezta? Pixka bat, ahalik eta eremu zabalena hartzen saiatu gara. Burua hemen bideojokoak erakustea da, baina gero etxera joaten direnean, arratsalde edo goiz bateko gauza bakarrik izan. Etxera doazenean, gure komunitatean sartu, euskarazko ze joku dauden ikusi eta jolastu ahal izatea. Jokutan jolasten zabiltzai bai? Ez naiz goratzen zelan dan izena, baina da naiz detektibe bat edo, eta misterio bat trenarekin eta harrapatu diote motil bati edo, eta nau begiratzen izan da eta dena. Eta oso kontzentratuta ere bazaude, detektibe lan horretan. Bai, eta oso zaila da eta ez dut asko aurkitzen. Zoko dituzuzuk bideojokuak? Bai, asko jolasten dut eta. Asko jolasten dituzun bideojoko horietan euskeraz jolasten duzu? Batzuetan bai, beste batzuetan ez. Erresa da euskarazko bideojokoak bilatzea? Ez zain erraza, ze gehienetan edo erderaz edo ingeles ez dira. Jo eta zu euskal kantuekin kabiak gunean bideojokoetan jolasten? Bai. Gustora zabiltza kontzentratuta? Bai. Ze moduz di joan, herri hori mugitzea? Gatsa. Zaila da? Bai. Batenekin zuek bideojokoetan euskaraz jolasteko aukera bat zegoela? Ez. Ez? Arritu egiten zaitu horrek? Bai. Bideojoku gehiago beharko genituzke euskeraz? Bai. Tamalez gutxi ondinon, ez? Baina, ez dago gaizki eta bai dela, Durango plaza ona dela, material berriak eta aurkezteko lekua, ez? Eta ezagutzeko be bai. Zein da joku arrakastatsuena edo jendeak gustokoen daukana? Dudarik gabe, kabiagunean behintzat, Supertuskart izango nuke dela arrakasta gehien daukana. Kotxe joku bat da, euskaraz, doan, jendeari asko gustatzen zaio. Euskaraz eta doain aipatu dituzu, ez da erresa izango, euskaraz jokuak bilatzea? Bez, katalogoa pixkanaka badoan ditzen, baina, ez dakit 15 bat esango nuke daudela asko jota. Tamalez ez daude, baina horretan saiatzen ari da, ez? Gero eta gehiago egon daitezen, eta guk gure kabuzari gara egiten lana, baina badaude baita ere hemen inguruko hainbat enpresa euskaraz ateratzen ditugunak, eta hori bultzatzen ahalegintzen ari gara. Hemen bertan ez dakizuek bideojokoen prozesu guzti hori erakusten diezuen gerturatzen direnei edo? Ez, hemen batez ere jolasteko dago eta txikienek eta ez horren txikienek ere ikusten dezaten badaudela euskarazko jokoa, ze askotan joku berdina ez dakite euskaraz dagoenik ere eta ordan hori garrantzitsua da guretzat. Zuk aipatu dituzu txikiak, hain txikiak ez direna bertara, gerturatzen direnean joku horietan jolastera eta euskaraz ikusten dutenean, ze aurpegi edo, ze impresio hartzen dute lehenengo momentu horretan? Bai, zaharrenak dira harritzen direna normalean, ze ez dute espero. Txikienak naturalago hartzen dute, jolastu nahi dute azkenean, da sartzen dira, eta euskaraz dago primeran, ezta? Eta hori da, bai. Zein helbururekin, zatozte aurtengo Sormenaren lurraldera? Jendea harritzera, erakustera euskarazko jokuak badaudela, animatzeko, jolastera, hau beste modua dela baita ere euskal kultura bizitzeko, eta hori erakustera. Animatzera jolastera. Zein jokutan, jolastu ahal izango dute bertan? Stepmania, Supertuskart, Drive, Zero AD, Supertush baita ere beste bat, ez dakit, pila bat daude.
Hoize, espi aportxu beti ikusi duzu gure lana zertan datzan. Apurota orkesteko, ez? Gamera ontsia zertan. Esan dugu moduen Euskal Bideojoko Sarien elkarti da. 2014 urtien lagun batzuk batu ziren, ez? Utxune bat ikusten bielako bideojokuen munduen. Euskararik esan egoten lekurik euskerintzako eremu baten bez. Eta, erabaki bien danak elkartzie, bideojoko sale euskaldunek, eta hortik abiatute, ekintza desberdinek egiten hasti, ez? Txapelketak antolatzen hasti joku desberdinenak, badibidez League of Legends talako jokuenak, partida botati elkarregaz, ez? Jokuren gustetan badatxun, eta lagunen bat bier badozun jolasteko, segatxik ez, ez? Zure euskuntzi euskeri badan, segatxik ez dutopeko lagun euskaldunen bat horretarako. Bideojokuri buruz berbeti orokorrien, hitz egiti, ez? Azkenengo albiztiek komentetie, analiziten bat edo beste idaztie eta horren inguruen hausnartzie. Helburu horrekaz jaizo esan apurtxuet 2014 urtien. Gero, 2016 urtien, ja ingerra hartu gendun, Gamerauntziak, eta elkarte ofizial moduen eratu ginen, ez? Ja beste maila batera eraman genduzen gure bierrak, eta itxulpenakaz behasi ginen, erakutsi dut zen itxulpenak, eta purka-purke jokuren bat edo beste euskaratzen, ezta? Baina, garrantzitsuna guretzat komunidade sortzi izen da, eta Euskal Bideojoko Saliek batzie, dalkarregaz, gauzat ezberdinek etxie, bakotxak gure da bena, ezta? Oine, komenteko dutxu edaz, purbet, etxen dugu zen jardura desberdinek, eta, bideozokaz be, erakutxengo dutxu ez. Gurekintzako helburu honek betetzeko. Gamergelak dire nagusizetako batzuk, untxe erakutsi dutxu dena Durango kasokakoa gamergela bat izen da, baina, oingitzi be hemen bergaran beste bat gendun. Zuetako batzuk etor zinien, da egon zinien angugaz, baina bidizetxu bete prestedozkuenez, erak jarri ingo dutxu, bale? Bergarakoana, holan, arpegi ezagunek ikusteko, da... Bergarako udala, Maijoku taldea, eta Gamerauntzean artean eginiko ekitaldi bada, bideojokoetan euskara sustatzeko egina, Wolfram Enkonterraren inguruan, eta goizetik League of Legendseko txapelketaren finala izan dugu, 5 partidutarako onenaren artean izan da, 3 partidotan emaitza eraki da, talde bat oso indartsu ibili da eta irabazi du. Eta, bazkaldu ostean, jolasak erakutsi ditugu, Gamerauntziakoak, itzulitakoak, hainbat bideojoko dauzkagu, bai ordenailurako zein Nintendo Switch kontsolarako, eta pixkat gaztea dira ikusten, ze aukera daukaten bideojokoen inguruan euskaraz jolasteko, badagolako aukera bat, 100 bideojoko guztira daudelako euskaraz dauzkagunak, eta, hementxe ondo pasatzen arratzaldea eta ikasten aisialdea euskeraz ere egin daiteke. Bideojokoen mundua, bai dela beste euskara eta kiroletan sartzen den gauza bat, gaur egun, geroz eta joku gehiago da euskaraz, horre haitxik Gamerauntziakin batera lan talde bat sortu dugu hemen eta jokuak eta aurkezten, euskarazko joku batzuk. Eta gero goizian, gaztiendako kirol elektronikoekin batera, LOL jokoaren torneoa eta sortzen egiten dugu urtero, mundu hori be, kirol elektronikoen mundu hori be aurkezteko jendiei. Ez bakarrik kirol tradizionala, bestela be, ontxe ja, digitalizatutako jokuak eta bai kirol moduan hasi dira aurkezten. Gamergalatan eitzen dugune da euskarazko bideojokuen erakustaldi bet, bale? Azken batien, gatzena da euskaraz joku dauzela erakustie eta zentxut izen ezagutarazti, ez?
Horretarako antolatzen dugu tailer honek, bertan hori, zapatuen egon ginen moduen hor zabalotegi aretoan, holako hainbat etxen dugu, batez begaztien artien zabaltzeko aukera hau posible dela, ez? Baina komentu da moduen, hau gure aukeratako bat bakarra da, bat da bakarrik. Gero gauzat ezberdinek etxen dugu, ez? Gure webgunie dekogu alde batetik, genberantzia.eus, berton, guk etxen dugu zen landanak jarraitzeko aukeriko duzue. Horren artien dauz adibidez, aurten emoten hasi garen tailerrak, ez? Tailer desberdinek hasi gara, adibidez streamer tailerra, danok ezagutzen duzu Twitcheko mundu ez, Ibai Llanos eta alakoak segitzen duzu ez. Eta interesgarri da ez, gaztieri alako zuzenekoak eitzen erakusteko aukeri emoti. Horretarako OBS programien instalazioa eta zelan erabili probetan dugu, ez, erakusten dugu. Horretaz aparte, bideo-jokuen analizi idazketa tailerra dugu adibidez. Niri horren beste guztia datezen kritikak eta analizizek idazten barakusteko eta pausua jarraitzeko, ez, apurrik kasetaretsi den ikuspuntutik. Gero, bideokoen itzulpen tailerra dekogu bai, berton etxen dugune da bideo-joku bet eskaini, eta ikasliek zugo gaztiok hori itxulu etxen duzu eta gero horretara jolasteko aukeri moten dugu. Horrek beste hainbat gauzan artien, ez? Jarratzen dugu gure ekimenakaz, txapelketa behitzen dugu, lehen aipatu duguzunak ez. Normalien bideo-joku erakargarrizek jartzen saiatzen gara. Askotan euskeraz egonez arren, etxen dugune da hori, ezta? Gure komunikazioan euskera zein, partaitzan euskera zetie. Azken finen ez da bakarrik joku bera euskeraz egotie, baizik eta guk euskeraz komuniketie, ez? Ez da disfrutetie testu ekaz bakarrik, komunikazioa txapelketak partaidetza elkarlana, hori dena euskera zeitzie, komunitateen ibiltzie, beste balizio bat emoten dutxo bideo joku eri eta bai gure hizkuntziri. Eta hoize, online eta aurrez aurreko adirenak etxen dugu. Bidizioan entzun duzu moduen, hor Bergarako gamergela honetan, txapelketien gendun goizien, League of Legendsekoa. Eta egiz izan nahiko giro politxik egon zan, eta txapelketa politxe urtein jakon. Puri zatitxu jarriko dutxut ikusteko, azkar. Ez zelako giro agoten den ikusteko. Horren jarriko dugu. Fijo, eta kameratik egitea. Horriak akabo ingezotzen. Horra, humu zari pixkat eta pixen ardia, eta bi bat hor berriz. Akabo. Eskutua. Salbatu dutza. Eta alazo gainean flashatan azatu. Es que gaina ofensibo. En vez defensivo. Amumu ator, Puxatzen lagundu, dorraz jazatzen mini horiek, horiak galdu ditzan, arme hori. Ez da jolastu diarrea joku behar, ez dela ez da behar. Asi beko dia pixka de farmeo, defensa, lasa ibilitz, ez dela eskuiak. Etorriko dia, eta horra mundu hori be notatzen da. Claro, bat gutxioki, min hori ez daukazu. Baina Olafek bere urtia otatzen dunean CFA ekipunea da. Bai, hori ikimon dako eta ondo. Baina... Bize ez, ideatxu bide ukitzeko, bertan egin duen izan Wolfram Encounterreko 2022ko LOL txapelketien final aldize, jokatu gendu zapatuen. Ez da lehenengo biderra txapelketa hauetzen dugune, aurreko urtietan hainbat talde parte hartu dabe. Oingoan finalien bi talde egon dire, Aku eta Goroperma ban. Eta egiz izan, hori ez da, nahiko harina maitzu zen arren, zet Aku taldiek, hori ez da, asko zobi izela erakutsi bat, zoritxarrez edo zorionez. Nahiko giro nien ibili ginen, eta betikoa ez, zuzeneko amon genduen Twitchetik euskeraz, esatarizek egon ziren, euskeraz berbetan, eta azken batien ez, da olako gauza, barrenatute duko gune ez beste hizkuntza batzutan, euskeraz ez da nahi txen inoz, eta orduen, utxune hori betetzeko lanien ibiltzen gara, ez da. Txapelketa da aparte beste hainbatekin meritzen duguz, itxaldizek emoten duguz, hemen gauzen moduen, mai inguruek eskaini izen duguz, bideo jokuen egoerari buruz berbaitzeko, apurta osnartzeko eta barneratzeko.
aholkularitza eskaintzen dugu erakundei, edabide ezberdinei, ze azken finean bideojoko mundue hori euskeraz ez talez jorratzen, ez da benetan aditurik edo euskeraz dakizenik, eta normalien berrian edo garan eta lakotan bideojokuek oso noizien behin ikusiko duzu, ez da izaten geusarik normalena. Gero aipatu dugu moduen gure bloga dekogu webgunien, gamenatzia.eus webgunien, eta hoize ez, hemen albiztiek jorratzen dugu bideojoku mundukoak, baita beste batzu bai, Bergarako Wolframen kontrari buruzko adibidez, ez, ze kasu hau gu edabide bat ezkaren arren, ez da beste inor bideojokuk euskeraz jorratzen da bezenik, eta barriro utxune hori betetxeko balan etxin dugu. Berton edonoki idatzileke, zuek animetan bazarien, adibidez, udaurretik 14 urteko gazte batek reportaje pare bat, analiziren bat edo beste, igon bazen, ez? Orduan edonodeko aukerie nahi izan ez gero bideojokuri buruz idazteko eta bere zaletasuna partekatzeko. Ikusentzunezkoa aipatu duguz, pila haitzen duguz, ez? Gauza desberdinei buruzkoa. Hemen dekogu, igual gehien guzteko datzuena, Wolframen kontrarako jakingo duzuen moduen, engendun izan Bergara bloketan, ez? Minecraft eraikuntza proiektua. Bertan zer engendun, Bergara digitala sortxieri ekin dutxagun, herriko jentigaz, ez? Nahi banak parte hartu alban, eta apurka-apurke, gauza politzek eraikitzen jun izan dire, herrizek itxigora bera sortu arte, ez? Zapatuen honen aurkezpena engendun, jazelan geratu zen ikusteko. Eta, bertan parte hartu bien jentie behi izan, eta oso politxo geratu zela aitortu behar dut, Azkenengo zatitxu jarriko dutxuet, parte hartxegaz. Eta zuzeneko amoztu horretik, jokalari bati, hemen daukagu. Eta esplikatuko dugu. Kezkiz banago laboratorium egin du berak, beraz. Ea, ze aurkitu dituen? Ia ezagutzen dozuen eraikitxe dagoen amentze. Hemen musikiko musikak. Bai, horre. Eta zeu manejatu? Zu maneja, bai. Nik ez dakit duzu manejatu. Ondo jolastu. Bueno, nik eutziko zu. Ja, ze joango esan ere konstrukzioa erakustu. Bai, zuk explika, a ber. Vale, bueno. A ber, hemen dauko protagonista laboratoriuma egin duena. Osa, que explika bingo eskupiskat zein da den. Vale? Hemen indot parkia, eta, jarri jat, hemen, baia batzuk moduan, daukan moduan, parkiak. Gero jarri jat, entradia hori, sarreria, eta jarri jat, arbol batzuk, zuaitz batzuk. Bai. Bankuaren detaiare ondo dago. Eta, bai, bankua be, gara izkin indot, Torri jaten mogan burura, hasieran. Bueno, hola da, kreatibidadia hola lantzen da. Eta, tortza jaten moga, más o menos zuaitzak hordaren moduan jarri ditut, gogoratzen ese moduan. Eta gero saiatu nezitzen etxian, alneban geixen antzerakoa izatia. Adibidez indote materiala, hori sala, erabilia más o menos pixkatola. Gero sartu, bentanak, inditxut, nekixen zera zean 3 pixu, inditxut 3 pixu bai, eta bakoitzian lau bentana, hori bai indot iguala. Oso, ondo. Gero, guztak izaitzea da. Kartelan detailea be bai, eta... bai, kartelana, hemen jarri. Letra barik, baina kartela jarri dezu. Ez que ez da izan. A ber, letrak ez nekixen jartzen, hor. Ez baina, bueno, ondo. Eta gero, barrutik, jarri makinak moduan. Hau azkenian, makina moduan enean irudikatzea jarri bai pixka eta paindu indot. Bai, sekzinua moduan, ez da? Gero hemen sekzinua moduan jarri dut. Hala, hori ez du bien, Detaile. Eta jarri argi moduan hori pixka eta igual, algo zebera kombinau. Eta hemen bai jarri ditut pillo bat makina. Adibidez hau da, jota jartzu palankiek, botatzau fletxa bat, eta honitxau hau aktibau. Amigo, bez, hori hori ez gafijau, Hori burua, beste argitxo daukazu, baina... Gero hau da, beste mekanismo bat. Hau, honek, blokiak aktibatzen dago hau, ezin da joate aurrera, aurrera lagunez ez dagoen aktibota, bera, gerri lokotu nara denbora guztia. Oso, no?
Eta, bueno, hemen daukat hirugarren Beste pisua. pisu bat. Hau izango zen ere mekanismo zaien nahi duten igual. Eta gero, hemen daukat jarritxa esnekixe zein gero goiko pisuan. Eta, bueno, jarri jaten trastero bat. Oso, ondo, hori bai gustau jau. Trasterua asko gustau hau, zeibilidamen leku danak behiratzen. Eta joan nintzen hor, jartzen gauzak, blokeren bat, adibidez, bloke hau, ez toz ikusten zumain, edo zer gauza. Bai. Eta, bueno, dekorazioa, ondo bat itxukatzen dira, bai. Oso politxan, Hori izango zutari. Han beste bai. Eta hor, ukuilua. Eta saldite gixako nahi. Hori da. Saldite gisa. Oso ondo. Eta zenba denbora egon hau itxen? Bueno, Bastante. nahiko asko. Nintendoan itxen banean, askoz baskarro egonaz, ni eskeina itxutan nago Nintendo jolastera, baina hola esateko más o menos 6 ordu. 6 ordutan? Oso ondo, Gero daukat etxe bat, zara sobrada bat, daukat erain da, igual 20 ordu tardatzen etxe itxan. Bai, honetxala merezi duz, hau sortu da benak gure hartien dau, bertan jesartxeko gueki, orduen eskerrik asko, eta benetan sekulako lan hain jau, eta pila askertzen da, Eraikin askoen dire gure Bergarako Minecraft zerbitzari zen, baina zelantzari barik laboratorium musea geratu da politzen eta sekulako detaile dekoz. Gaur egun oinoko Minecraft erabiltzen baduzuen, seguru nahu zuetako askok baietz. bergaraminecraft.gamebenatxoa.eu zelbidera zerbitzari sartu nezkero, bertan topeko dozu soinoko, bertan eraiki dizenak, zuek beharraitxu halko dozu nahi zen ezkero, eta zuen herrize sortzen laguntzik aukeri diko zuenoko. Bueno, ikusentzunukaz jarraitzute, beste ikusat ezberdinek itzen dugu bai, bideoanalizisek adibidez, gameplaysek jolasten dugu zuzenien, baten batzuk elkartzen gara, eta Twitch bidez jolasteko aukeri dugu. Lehen aipatu da metik, Fall Guys edo olako joku ezagunek, palkartu itzen gara, eta dano batera jolastu, giro honien da euskeraz, ez? Gero podcasta bai dekogu, podcasta baino zuzen hau da irratsaioa esatie, naiz irratian game erauntzi irratsaioa dekogu, bertan ganera bertoko batek, Bergarako batek parte hartzen dugu. Zatitxu jarriko dutxu bete ikusteko zer moduko geuzak etxen dugu zen. Bideojokoen Eta ikusita merkatuan, badarela oso dok ganorazkuak ez dienak ofizialak, baina 50 eurotan, ez? Gutxi gora bera espezifikazio berdinekin, o berdintxuekin, inkluso plastikozkoa izan barik aluminiozkoak, ez? J. Sauxen doka adibidez, oso famatu da dana, 50 eurotara, eta estindekaketara da plastikozkoa hau, 100 eurotara, eta normalian ez, Valve beti izan da, bueno, mote zeba mentzate presioan etzebala inbeste begiratzen. Ja, nik uste tengoen hori dela, ez? Dekagaz, beragaz esan da behazikera batetik, presioak mina asko intziela, hori jartziek, ez? Lauren da meretzi merkiena. Imagina dut, justuen, edo igual galtzen urtengo dire, da gero estimiko jokuek azberreskuratuko dabe, hori zingo dauren asmoa. Orduen, esango bien, ez? Toka bitxu. 100 eurotara jartzen dugu, nahi da benak entesko dugu, eta guk irabazko dugu horregaz, eta ez da benak nahi beste alternatiba batzu dugu, azken finien, ez? Hori askatasune moten dugu, bai. Baina, mina, urrengo albistean komentatuko dugu, baina... Zalako irratsaio podcast modukoa deko bai, naiz erratian, euskeraz bideojokuen azkenengo albizti jorratzeko, eta zer dauen ez. Bukatzeko, gure ekintzakaz, ez? Garrantzitsuna zentzu dizen. Alde batetik bideojokuen itxulpena dekoguz, ez? Super Mario 64 itxulitze dekogu, Mario Kart 8 ikusi dozue, Minecraft euskeraz dau, baina esan dugu moduen zaiena da horrek euskeraz dauzela ezagutxera motie. Horretarako gamerauntziak bere baliabidere garrantzitsuna moten dugu. Dala euskeraz dauzen bideojokuen zerrenda edo katalogoa, ezta? Oin gitxi barreztuen gendun, diseinue goitxi beraldatu gendun eta aukera berrezik eskaintzen duguz. Eta, bueno, gaur egun zerrendan 100 bat bideojoku dauz, hemen ikusten duzuen moduen, hau automatikoki eguneratzen duan zenbakize da. Eta azkenengo urtean 28 euskaratu dire.
esan behar dugu azkenengo 2 urteetan sekulako gorakadi egon dela euskarazko bideojokuen arloan, berretasun pila ikusi dugu, bai salin aldetik, gure komunitatea aldetik, garatzaien aldetik, eta gu geroz eta posa gauz dauen eskaintzi egaz. Gure zerrendan, hainbat gauza aldire, barrezi izenak, adibidez, dataz ordeneu edo olako gauzak etxiz gain, gaur egun plataformatik aukeratzeko, bilatzeko aukeri dago, ezta? Zuek nun jolasten duzu normalien? Switchen, PlayStationen? PlayStation gehizenok, hemen gehizen hori entzute bentset. Hementeko zu aukeri ez, juteko PlayStation 4 kontsolara adibidez. Eta ze joku dauzen ikusteko. PlayStation 4 kaustoz horren beste, gehizenak esan behar dugu ordenagailutan edo mugigorten dauzela, segaitzik ze honek eraldatzeko aukeri emoten dabe, itxulpenak ez ofizialki gehitzeko aukeri dauz, kontsolatan ez da hori emoten normalien. Baina, lan dabe ikusi alduzuen moduen, kontsola bakarra izeteko hainbat joku dauz euskeraz, genero guztizetakoak, hemen dauz aksinuzko jokuek, lasterketanak, plataformak, adibidez, pile-up dekogu hemen, gure gemerrelatan beti sekulako arrakazte ikutzen dabela, batez bezuen adineko gaztien artien. Hau da, adibidea jartziarren, joku frantses bat, baina bertako musikagileek, soinuetaz eta musikaz arduratuan pertsonie iparraldeko euskaldun bet da, eta berak erabaki ban joku euskaratxie bere konture, ezta? Eta gaur egun plataformatan, PC, PlayStation 4, Switch, Xbox, euskeraz topetako aukeri diko zue, beste ezer instale barik. Erosi, gana merketxo da, €5 bat balizo deuz, eta euskeraz jolasteko aukeri diko zue. Hori, ez da epatu egon moduen, gure zerrendi da gure baliabide garrantzitsunetarikoa, genero bidez iragazteko aukeri emoten deu, lizentzia bidez, ordainpekoa dan, doakoa dan, ze joku asko doakoak izaten dire euskeraz dauzenak, beste batzuk kode irekikoa dire, honek dire guretzako interesgarrizenak, PlayStation 4 kasuen ez dago bat abez, ze gehizenak ordenagailuak izaten dira. Baina honek izaten dira guretzako interesgarrizenak, ze kode irekiko softwaren kasuen, aski edanien, garatzaileek hau eraldatzeko aukeri emoten deu, eta gero eraldaketa horrek igotzekoa. Orduen, guk hartu aldugu joku hauetako edozein, eta gu nahi dugu zen aldaketak egin, euskeratziez barne, ez? Horrek, gauzak asko arrasten deuz, ze gure kasuen, bideojokuek itzultzerako kasuen, zaiena izaten da bideojokuen tripatan ibiltzie bertako testuek topetako, fitxatekizek topeu, eta horrek aldatzen ibiltzeko. Ze joku bakotxa mundu bet da, bakotxa funtzionamendu desberdinedeko, ez da barrine Super Mario 64 euskeratzen alegintzie, horretarako tresna berezizek erabili biherrezen dugu adibidez, beste sale batzuk sortu nikoak, edo beloren hau doakoa da kode irekikoa dana, euskeratzien albien basko zaila hau da Mariona. Ze hau hartu dugu, testuek online eskaintzen dabez, eta gu apurka-apurke horrek itzultzen gara, bale? Orduen adibidez, honetara ordenagailuan jolasteko aukeri deko zue, holako Minecraft eta Zelda, Breath of the Wild arteko naste bada, orduen oso joku interesgarri da, eta euskeraz dau barriro ere, hori nabarmentzeko data. Hori ez epatu dugune gure bloga dekogu bertan, gameratxea.eus, bertan aurkituko duzu ez gure baliabide eta erraminta danak ez, ezaugarri danak. Gameplaysek igotzeko aukeri emoten dugu gure webgunean. Gaur egun ja purruete alboratute geratuan gauza da, youtubera gameplaysek igotiena. Gaur egun jentiek normalien Twitchen zuzenekoak etzen deuz eta listo ez. Seguru zuetak asko behordan ibi izen zariela. Baina gure webgunean dago aukeri YouTubeko bideo bat hartun eta horregaz albizetxu beteitzeko, inoz animetan basarien, ezta? Gero aipatu dugun zerrendi dekogu. Eta hoiz, ezta, aipatu dugune, honek zenbakizek ja ez dauz eguneratute, 101 bideojoku dauz euskeraz dauzenak, 28 gehitzu dira zen urtien, ze askotan pastetan jaku ez garela konturatzen ez, jokuren bat edo beste ies etxen dozku, eta horretariko baten bat topetie, betizten da oso posgarrez gure txat, ze, klaro, ikusten dugu, adibidez aurreko kasu baten, eibartar bat zala uste dut, garatzaile bat, lau bideojoku eukibazen lau euskeraz, hor bere webgun eukibazen galdute, eta kasualidez tope gendun, beraz agutu gendun, eta ala, sekulako posa ez, lau bideojoku barri euskeraz. Baina hori, azken finien, garantzitsuna zer da. Aipatu dugu garatzailien esku egoten dela bideojoku euskeraz egotie, edo bestalde komunidaden esku ez, gure lana izeten da honek itzultzi eta euskeraz jolasteko aukeri emotie,
Baina lehenengo eta behin gugeu konturatu behar gara, ez guk barneratu behar dugu aukera hau posibilia dela, askotan ez dugu pentsa bezaitzen, nik oin dela urte gitxira arte eneman pentsa bezaitzen euskeraz jolasti posible esanik, batez be joku handizinetara ez. Orduan gure esku egoten da hori eta guk barneratu behar dugu. Gen berauntzian esku dauela esan geinke alde batetik, gu garelako Euskal Bideojokalien komunitatea eta hori ezagutxera mon behar dugu eta horretan lanen behar dugu ez. Orduan zuek be kontuten hartu ez, aukera hau posibilia dela, bideojoku pila dauzela euskeraz, batzuk benetan oso interesgarria dizela, eta hoize bera ez, ezagutu gure badozu zen gure webgunien deko zuzdanak, aipatu dugun euskerazko bideojokun zerrendan, gemerantxea .euseraz hartu eta bertan goizen topeko duzu zerrendia. Eta baten bat itzultzera animatuz gero edo guk beti laguntzi eskaintzen dugu, gure itzulpen proiektu dugu sortik, jentiri baliabideek emoteko, jokuek zelan itzuli, horren terminologize belantzen dugu, ze hori beste arlo bat da ez da berez bideojokurik euskeraz ez dau terminologirik, askotan erabiltzen dugun build edo casterrak edo alakorik, euskeraz ez dau, gaur egun elkarlan bat abiatu dugu Elujarregaz, horrek apurbete zehazten juteko, baina ondino lan asko dago eitzeko, orduen, hau da, bideojokun mundu horren injartu izen da, horren potenti izen da, ezin dugu astute itxi, gerozetan jargeuza deko eta guk bultzatu behar dugu euskerien mundu honetan, orduen hori, ez da aipatu dutena gure esku dau, eta Google kontrolatu bergara lehenengo eta behin, enbier dugun lan honetaz, ez? Momentuz itxaldi zelan amaitzuko dut, baina oin zuek galderak eitzeko aukeri edeko zue, bale? Edo zein zalantza badeko zuen edo bota lasai, eta argitzuko dut zuet. Anime bilorri barik, hemen seguru bideojoku zale asko daudela. Lotxari parik, hor berrotan zabizi, baina lotxari pari bota galderak. Hor badago galderaren bat. Hoize. Txon, Este. Dago bai fronton jokua, euskeraz. Bai, frontoiko joku nahiko txu dauz euskeraz, frontona aipatu dozune, gero aspaldi 2000 urtien Gipuzkoako Foru Aldundizen agindu zeiniko besteren bat edo besteku, jaialai esport eta olakoak. Oin gitxia aurkeztu da, ez da euskeraz egon, honi dakitzitela, ia horretan apuruet lan ainal dugun, baina frontball modalidadeko jokuet estreneko da PlayStation kontsolatan, Bilboko garatzaile batek enikoa. Orduan bai, fronton eta alakoak, eskupilotari lotutekoak eta zestakoak itxitxoa dauz igual, baina bai badauz bideojokuek euskeraz, bai. Anatzien beste badekogu. Beste pare bat. Eta jolasak online bebai tipo traduzitzu duzue. Online dauzen jokuek, bai etxen duguz batzuk, deskarretakoa dizenak, ez? Badibidez, Minecraftera azkenien ezin leki online jolastu ez dago nabigatzaien, baina beste aukeraren bat edo beste bai badago nabigatzaien jolastekoa dana, eta euskeraz dagoena. Adibidez, Wikitrivia, honek ez diregu euskeratu nikoak, baina Wikitrivia berbaserka eta honek nabigatzaien jolasteko dizenak euskeraz dauz, eta bideojoku dire. Eta Fortnite euskeran dago? Fortnite justo ez, kasu horretan, nolako joku handizetan, zaila hau izaten da itzultzie, ze fitxategizek eralduz gero online jolasteko aukeri askotan mugatu egiten dabe. Orduen kontuz ibi bergara horregaz, askotan itzuli izaten dugun arren, gero igual jokuen ezin da erabili. Fortniteen kasuen ezin leke, Among Us adibidez beste oso famatu bet, bai badago euskeraz, azkenengo bertxinora eguneratxe falte dako, baina berez euskeraz kantzen dugu. Anatzin dikuzu beste bate galdetzeko zain? Eta zela euskaleratze zuen? Aipatu dutena, jokuak. Jokuak otxan mundu beda, batxutan esan dutena ez, tresna edeko guz, hori albidetzeko eta
erraztu egiten dozkune lan hori. Beste kasu batzutan garatzaileek emoten dozko fitxategi danak, ez, jokuko testu danak, izketaldi danak, menuek, eta guk horrek itxulitzen duguz, garatzaileri barriro bidali, eta berak implementa egiten duz bideo jokuen. Orduen, baipatu dutena, joku bakoitzan mundue da, egiz izan lehenengo eta behin enbier dugune da ikesi, zelan aldan itxuli, eta zer enbier dan hori etxeko, eta apurka-apurka hasten dugu ibilbide hori joku bakoitzagaz. Eta oso zaila da tipo euskeratzea, edo euskaraz ipintzia jokuak, eske, segun jokua. Bai, hori da, segun jokuen arabera, eta gero iztegi aldetik be eztabaida asko kitzen dugu. Adibidez, Telegramen dekogu talde txuet, itzultzaileena, eta askotan bertan eztabaidatzen ibiltzen gara, ez? Aukera hau, hitze hau zelan euskaratu birko gendun, badibidez, opziones edo settings betikoa, ez? Zer da proposena, aukerak, doikuntzak, esarpenak, edo zen txikikeri oinoko ez dago euskarazko terminologi iztegi zen ez dago, eta horregaz be bueltak abiltzen gara ia zelan enbier dugun. Bai, bota, Galdero bat, GTA 6 nun sartu? Esatzen txu, parkatu? GTA 6 Noiz estrenekoan oinoko ez dakigu hori, eta euskera egongo da edo ez, oinoko gitzi hau, Jametiko beste galdera bat, ekin aldetik. Programatzen erakusten dozue? Ni neuenaz programatzaile, guk ez dugu erakusten bez, baina, aipatu dugu moduen Euskal Herrizen geroz eta zentro gehiago dauz, programazioa bideratute. Orduan, bideojokuen munduen sartun gure badozuen, geroz eta aukera gehiago deko zuez, hor apurre begitzit izango zan. Haibidez Bilbonik ezagutzen dutezenak Digipen ikastetxe dire, Tartanga, Arrobia, horrek hirurek adibidez, bideojokuek sortzeko programazioa erakusten dabe. Durangoko jaixetara, azoka edo ara jungo zate. Bai, aurten Durangoko azokan egongo gara, abenduen 9 zen izango da. Egun osoan ustot egongo garela, orduen olako gamergela bat jarriko dugu, joku desberdin pilo bategaz, aurkezpentsu egiko dugu zuen bai, orduen sarreri libre izango da, edo norralko da joan, eta horti basa bizien animeuz, seguro ondo paseko duzuela. Zuk asmatu mozu joku bat aldozu igon edo zuntokira? Aldozu igon edo zeintokira, baina askotan kontuz ekin bihor duzu bai, ez? Jokuen arabera euren sortzaileek ez da gustuko izaten ez, fitxategizek eraldatzi edo ez. Guk gure kasuen gamera ontzean webgunera igoten duguz, baina beste itzultzaile batzuk euren leku propizetara egon dabez, eta gero guk partekatu egiten duguz, orduen hori zabaltzeko aukeri edau. Plataforman arabera kontu zeukin behar da, ze igual, edo Mario adibidez, ez? Aldozu itxuli switcherako, gero switchek berez ez dugu onartzen joku hori eraldatzi, fitxategizek eraldatzi. Orduan, aparteko gauza batzuk behar dire euskeraz jolastu alizeteko. Bale, eta zenbat joku alzate heldu euskeran ipintzera hilabete batian? Jokun arabera, askok oso testu gitxeko itzen dabe, igual menuren bat edo bestidekie, eta hori askar batien euskeratu aldugu. Baina, hemendik aipatu dena adibidez ez, GTA 6 bat. GTA 6 testu piloa deko, izketaldi piloa dekoz, eta horre denak itzultzeko denpora asko bihar izango gendun. Orduan jokun arabera, bai beti. Askotan, jokuek, eleberrizek edo liburuek baino askoz testu gehiago ikitzen dabe, orduen kontuten hartzeko da kopuru hori. 30 urte barru edo 40 urte edo 50 urte barru ongo die euskerazko joku asko. Hori espero dugu bentzet, esan dugun moduen azkenengo 2 urteetan sekulako gorakadi egon da, zesango dutxut. Beste azkenengo 2 urteetan 50 joku gehiago bai gehitzu dire. Orduen ia gorakade hori ikusten jarraitzen dugun eta ametik 40 urtetara joku pila dagoen euskeraz. Eta pagau ez baina zela, zela esan, jokuak euskerara kartzeko
zuek zitxozue instalau joku eta gero ja aldatu euskerara eta gero igo berriro edo... Hori zera, holako prozesu zen da. Lehenengo instalen behar dugu, bertako fitxategizetara sartu alizeteko, gero hortik testuek atara, eta hori euskeratzen dugunea parte, fitxategizek itzulpenanak horrek gure kabuz igoten duguz, bai. Dirua irabazten dozue horrekin. Itzulpena gaitxik ez horitzarrez, bai dekogune da Eusko Jaurlaritzako babesa jasotzen dugu, hizkuntza politikarako sailburu ordetzana. Eta hortik bai laguntza ekonomikoa dugu olako itzulpena gaitzeko, baina itzulpena gaitxik bera gaitxik ez dugu dirurik jasotzen ez. Normalien elkarlanak doakoak izaten dire eta ez dagoten ekarpen ekonomikorik. Bai espero dugu denpori egaz hau ja profesionalizatzie eta alizien ezkero lanbide baten bihurtzi ez, bideojokuek euskeratziena. Bueno, lehen esan duzu esatela elkarte bat edola, eta noiz pentsau zinuten jokuak ekartzi euskerara? Osea, ze urtetan, más o menos? Nik uste hori, 2014 sortu zen, hase ginen batzen, 2016 urtien elkarti sortu zen. Ba, nik uste da zikeratik, ez? Beti uki dugu amets hori gure joku favoritoak ez gustukoenak gure hizkuntzan egotiena. Badiez ni beti amestu dut, Super Mario 64, nire unbetako jokua izen dana eta beti guzti jatena, euskeraz jolastu lizetina, ez? Orduen amets hortik abiatute, beti egon gara, ze joku itxuliko urrengoa, zein zengo da urrengoa, zelan egingo dugu, posible da. Orduan, bai, azikeratik, 2014 hasi ginen lanien, baina aurretik bebai beti ukin dugu amets hori. Eta zela sartzen zarete fitxategian instala eta gero jakitzeko ze testuaren tolan? Hori be barriro jokuen araberako kontu da. Bakoitzak bere motorra deko, ez? Joku ezelan sortu dan desberdine da, eta orduen horretara sartzi be desberdin izaten da. Komente dute moduen hor Telegramen eta alako aplikazioetan talde txu dekoguz, eta alkarrei laguntzen egoten gara, ez? Igual Unity deitzen da motor grafiko bategaz, honegaz zelan aldik sartun fitxategizetara, zelan eraldatu aldire, eta ikesten goaz apurka-apurka. Azkenien prozesu da ikestiena, beste komunidade batzukaz lanaitzen dugu, beste hizkuntza gutxitu batzutako komunidadekaz, adibidez, katalanakaz ikese gendun Super Mario 64 zelan eskoratu bierzan, ez? Hori, joku bakotxa barrio desberdine da, eta ikestien aizeten da apurka-apurka zelan egin. Orduen, pres basauzien, beti ikuso aukeriek emerantziara batzeko, eta ikesten juteko dano batera. Joku gehien adia doainik? Asko dauz doako adizenak, baina gehienak esango neke ordainpiko adizela. Alan dabe, joku txikizek izen hori dizelez, hoi baino merki hauek izan direz. Lehen bat duten PyLab adibidez, oso ondo dauela, eta plataforma danatarako dau, 15 euro balizo deuz. Orduen ez da, beste joku handizen moduen, 60-70 euro balizo da bezala, apurru danetari dekogu. Hori bai, gure zerrendara sartu ezkero, eta bertan filtroatan doako jokuek bakarrik bilatzeko aukeri dekozu, bale? Galdera pilo, azkenien, lehenengo sari anime, baina. No va a hablar así. Aquí lo digo yo. ¿Lo has dicho tú antes? Vale. Galdera bat. GTA bostean alda euskera zin. Osea, aldatu euskeraz. Itxuli halko zan, segurunik, baina gaur egun euskeraz ez dau GTA bat abez, bale? Animetan bazaren inoz, etorri gurera eta egingo dugu elkarlanien. Ze GTA beste joku handizetako bat da, eta ondo gongo zan euskeraz egotiek izan. Lehen galdetu datu eta berzen zan prozesua aldatzeko euskerara, eta zuk esan doztazule lengua sale instalatzia, gero aldatzia eta gero igotzea berriro, baina zela aldatzo zue? Osea, ze sartu itxezate horra, eta aldatzo zue baina eske nire galderia da... Esan, bota galderia lasai, A ber... Okeratxu jarriko ditut adibidez, zelako itxuridekien ikusteko honek fitxategizek, ez? Itxupen fitxategizek. Honez hartu nezkero, jokuen klikein ezkero, eta gero euskaraz dauen lehio honetan informazio gehiago hemen, hor klikein ezkero, sartu gozarie jokuen euskarazko fitxategizetara, bertatik halko duzue deskargau.
Askotan zelakoak izaten dizen, holako guzatxuek. Hau golezingo zabaldu oin. Baina, bueno, formatu desberdinetan egoten dire fitxategi horrek. Hau da adibidez, berez, gaztelaniazko itzulpena. Baina dau euskeratute. Ordu nien dugune da, fitxategi hau honetara sartun, bertan testu danak egongo ziren jokukoak, izkedaldizek, menuek, aukera danak, eta horrek itzultzen joan banaka, eta gero fitxategi hori hartun de barriro jokuen sartun. Gauzi hori, aipatu dutena ez, joku bakotxegaz desberdine da, batzuk holan etzi onartzen dabe, beste batzutan gauza berezi zauek enbiar dire euskeraz egoteko, orduan kontu zeukin behar da, eta itzulpen osoa hain aurretik probakein, ikusteko benetan posibilidan edo ez jokue itzultzie, ze hori. Batzuk arazoak emoten dabe, edo mugatu eitzen dabe, itzulpena bera, igual online konektetarakoan aldaketak dauzela nabaritzen dabe zerbitzarikoak eta ezin leike erabili, baina hori ze ez, fitxategizek olako egitzen dire, askotan testu fitxategi normalak, ordenagailuen tope aldo zuzenak, eta hor deko zutana, informazio dana jokukoa, beste hizkuntza baten, ingelesez edo gaztelaniaz, eta euskeraz topezu aldatu bizu, hori da kontue. Bai, benago desunolan amaitxuko dugu. Eta azkerrik asko Bergarako udalari aukera hau emotiarren. Eta hoize espero izen dut guzti izena